Nazio Batuen Elkarteak gaur jarri du ofizialki abian basoen nazioarteko urtea. Eta onartuko duen txostenean esaten da basoak ondo gobernatu ezkero lagungarri izan daitezkela garapen, energia, elikadura eta aldaketa klimatikoaren erronkei aurre egiteko. Zuhaitzek betetzen duten funtzio garrantzitsuenetako bat da guk arnasten dugun airea garbitu egiten dutela. Orduan kotxe batek adibidez urte betean isurliko lukeen CO2 kopurua xurgatzeko 120-140 zuhaitz inguru nahikoak lirateke. Europako beste lurralde batzuekin alderatuta baso eremu egokia dauka Euskadik. Zuhaitzak bizi iturri handia dira. Beraiek bizirik daude eta bizia sortzen dute beraien inguruan. Animali, landare eta beste espezie asko bertan bizi dira. Batzuk ikusten ditugu, txoriak bezala adibidez, baina beste asko ez, ontxo edo ornogabe pila bat. Basoak gizakiarentzat, lelo hori jarri du Nazio Batuen Elkarteak aurtengo urterako goiburu, eta datu garrantzitsua plazaratu du gogoan ardezagun. Zuhaitz heldu bat gai dela 4 laguneko familia batek behar adina oxigeno sortzeko.